Hemen entzulelez gaurdeko gure aurrean hain balekuko apreparata ekartzeari egiten dioguko. Hau arrisku kirola dugu eta jan hauzen hausartuko. Gure saioan txuten dauzenak, hori ez dute pentsatuko, hori ez dute pentsatuko. Maskara behar deure goteko bizirik, gorroan jolasean, daudin osutirik. Apurtzu batzartu dauz, horrez daududarik. Obra honen zati batek, ai, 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 esteko hankari. Hemen dabiltza honek, gorroan jolasten, eta naiz hoien ganen gabizen kantaten. Kontuan hartu behar zer gabiz eraten, horrek ostera hori ostera dabil, ai, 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 beru nahi bat jaten. Gau soinu tresnarik ez, tabuk eskaturik, baina ona sartu gara, ta konturaturik, leku honetan ez dago musika faltarik, musika faltarik. Ardoagaz moldatzen gara, guretzat hori dartea. Eta kantari gustora nabil, ederra hauze unea. Ardoa edaten bakarrik ez datoz, artea ikusten ordea. Hemen larregi